Egiako Polloe bizirik gazte asanbladak ikur fatxista ugari topatu ditu auzoan. Hauekin amaitzeko zero zabor eguna fatxista kanpora antolatu dute. Bihar izango da. Kenduko ditugun kartelak dira bere garaian, Frankoren garaian eta etxe bizitza ministerioak eta jarri zituen kartel batzuk. Horra agertzen dira bere gezi eta jugarekin eta bueno, egingo dugu kartel horien eta retira edo. Arratsaldeko 5 izango da, kale jiran abiatuko dira etxez etxe kartel guztiak kendu arte. Baina zero zabor eguna ez da horretara mugatuko. Goizean goiztik ekintza ugari antolatu baitituzte plaza hundin. 12etan faxismoa gaitzat hartuta mural margoketa egingo dute. Gonbidatu esanguratsua ere izango da bertan. Etorriko da Marcelo Usabiaga, maki komunista, gudazilean borrokatutakoa eta oso gizon energia handiko gizona da, 37 urtekoa, eta aurreko batean bai gurekin egon zan, bere testigantzak eta kontatzen, eta oraingo honetan oso gustora egon ginen berarekin, eta gonbidatu dugu berriz gurera etortzea. Ordu biterdietan ordea, indarrak hartzeko bazkaria egingo da plazan bertan. Horretarako txartelak salgai jarri dituzte Egiako Kata eta Koxko tabernetan. Kontutan hartu dugu bai zegoeretan gauden gaur egun, eta gazteontzako 5 eurotara eta langabetuentzako ere jarri ditugu, eta helduentzako 10 eurotan. Bertsoak ere izango dira. Bertsoak bai fasismoaren inguruari lotuta eta fasismoaren gaiarekin. Gazte asanblada antolatu badu ere, nahi duen orori bertaratzeko deia luzatu diote. Hasi ginen ere saiatzen nahiek konbentzitzen, esaten denon kontua zela eta haien parte hartzea ere behar genuela eta nahi genuela eta erantzuna hein handi batean ere baiezkoa izan da. Guk uste dugu guztion arazoa dela eta guztiok egin barreko zerbait dela, ezin dela izan oraindik ere simbologia fasistak edukitzea ez auzoetan, ez herrietan, ez da hiriburuetan, eta guk hiritar, auzotar eta herritar guztion babesa behar dugu, laguntza ere, eta animatu mesedez gurera etortzea.